Dudarik gabe, ikusentzunezkoen arrakasta talde teknikoaren eta talde artistikoaren artean sortzen den konplizitatearen araberakoa izaten da. Baina, egin behar diren lan guztien plangintzaren araberakoa ere bai. Bideokamera eta argiztatzeko tresneria serieko azken kapitulu honetan, bideokamera bat baino gehiago erabiltzen diren plangintza nola egiten den, horrela grabatzeko oinarrizko arauak zein diren, eta grabatzerakoan sor daitezkeen arazoak nola konpondu, ikasiko dugu. Lantegia atalean, grabazio bateko berezitasunak ezagutuko ditugu. Ikusi dugu dagoeneko edozein ikusentzunezko egiteko lehenengo plangintza bat egin behar dela. Beste modu batera esan da. Irudiari zer nolako tratamendua eman nahi diogun, pentsatu eta erabaki. Ikusentzunezkoen mintzaira unibertsala dela ere badakigu. Baita, mintzaira den neurrian etengabe bilakatzen ari den arren, gutxieneko arau batzuei lotuta jardun behar dugula ere. Arau horietako bat, triangeluaren printzipioa da. Triangeluaren printzipioak zera dio. Bi aktore grabatzen ditugunean, bien artean ekintzaren ardatz bat ezartzen dela. Bien begiradak batzen dituen irudizko lerro batek ordezkatua. Ekintzaren ardatz horren aldeetako batean jarrita, aktoreen artean gertatzen dena, bideokamera hiru posiziotan kokatuta har daitekeela ikus dezakegu. Hiru posizio horiek lotuz gero, triangelu bat izango dugu. Triangelu horren oinarriko aldea, ekintzaren ardatzaren paraleloa da. Hori horrela izanik, nola egin grabazioaren plangintza, bideokamera bat baino gehiagorekin grabatzeko, ikuskizun bat, edo futbol partida bat? Galdera horien erantzunaren giltza, antzezleen eta ikusleen arteko ekintzaren ardatza nondik nora doan zuzen erabakitzea da. Ikus ditzagun adibide batzuk. Antzerki obra baten grabazioaren plangintza egiteko, kontuan izan behar dugu antzezpenak irauten duen bitartean ekintzaren ardatza eszenatokiaren eta ikusleen artean dagoela. Horregatik, bideokamerak eszenatokiaren aurrean kokatuko ditugu. Denak ekintzaren ardatzaren alde batean. Ikus dezagun orain, nola egin ikasgelan bertan eskola teoriko baten grabazioaren plangintza. Egin behar dugun lehenbiziko gauza, eskolak nolakoak izaten diren arretaz aztertu. Normalean, pertsona batek ikasgai baten azalpena egin ohi du, eta ikasleek haren jarduna entzun eta oharrak jaso. Noizean behin, irakaslearen eta ikasleen artean elkarrizketaren bat ere izan daiteke. Beraz, ekintzaren ardatza irakaslearen eta ikasleen artean ezarri behar da. Hau da, ikasgela aurretik atzera erditik zeharkatzen duen lerroan. Hori eginda, bietako alde bat aukeratuko dugu bideokamerak kokatzeko. Jakina, irakaslearen eta ikasleen irudirik ederrenak eskaintzen duen aldea aukeratuko dugu. Irakasleak eskuineko eskuarekin idazten badu, haren ezkerreko aldea aukeratuko dugu. Bestela, buelta eman da, arbelean idazteari ekiten dionean, bizkarra emango lioke bideokamerari arbelean idatzitakoa estaliz. Eszenatoki zirkular batean garatzen den ikuskizun bat grabatu behar badugu, zirko bateko ikuskizuna esaterako, ekintzaren ardatza ezartzeko eszenatokia bitan banatuko dugu. Ondoren, bietako bat aukeratuko dugu bideokamerak kokatzeko. Horrela eginez gero, beti ekintzaren ardatzaren alde batean gaudenez,
ez dugu ikusentzunezkoaren ikuslea nahastuko. Hiru pertsona edo pertsona gehiagoren arteko solasaldiak grabatzeko, badakigu ekintzaren ardatza haien begiradak kontuan hartuta ezarri behar dugula. Bideokameraren kokapenak ordea, bi pertsona bakarrik baleude bezala aukeratzen dira. Plangintza horixe erabiliko dugu saskibaloi partida bat edo futbol partida bat grabatzeko. Alegia, ekintzaren ardatza bi taldeen artean ezarriko dugu. Zelaia luzeran erditik zeharkatzen duen lerroan. Ondoren, aldeetako bat aukeratuta, bideokamerak bertan kokatuko ditugu, triangeluaren printzipioa kontuan hartuta. Ikusleen eta entrenatzaileen mugimenduak alde beretik grabatuko ditugu. Zirkuitu batean, lasterketa bat grabatzerakoan, dela autolasterketa bat, dela txirrindulari lasterketa bat, dela bestelako bat, denbora guztian bideokamerak ekintzaren ardatzaren alde batean edukitzea zaila izaten da. Grabazioa moldez egiteko, bideokamerak beti bihurguneen kanpoaldean kokatuko ditugu. Ikus dezagun adibide bat. Bideokamera bihurgunearen kanpoko aldean kokatzen badugu, lasterkariak ezkerretik sartzen dira koadroan eta haren eskuinerantz doaz. Halako batean, bihurguneak eraginda, norabidea aldatzen dute eta bideokamerarantz etortzen zaizkigu. Azkenean, berriro koadroaren ezkerrerantz jotzen dute. Bihurgunearen kanpoko aldean kokatuzkero bideokamerak, norabide aldaketak plano berean erakusten ditugu. Horri esker, ikusentzunezkoaren ikusleak lasterketa normaltasun osoz ikusiko du. Azken batean, bideokamerek jasotako irudiekin ekintzaren batasuna erakustea da helburua. Horrelako ikuskizunetan, badaezpadako planoak garrantzitsuak dira narrazioaren jarraipena errazteko eta ikusentzunezkoa bestelako irudiz osatzeko.